Kaixo, egun onde, nahiko nekatuta ibiliko geha dana, eta orduan azkarra izango naiz. Aholku gutxik emango izkizuet nik gaur. Nik nire garaian goratzen naiz, nire irakasle favoritonak, behin esan ziala, ez dizut aholkuik emango, bakarrik esango dizut, zu pentsatzen zuen baino helduagoa zehala. Eta zure bizitza momentu importante bat daukazunean, eta erabaki importantea egin behar dezunean, ondo pentsatu erretiratu pixke bat, eta azkenean, zu libre, zure askatasunarekin egin erabaki orduan. Ez dizu eta aholkurik emango, bakarrik nire bizitzaren adibidea erakutsiko dizuet. Agian gero zure erabaki hartzekotan, ba erabaki hori hobe informazio gehiagorekin hartzeko. Ez? Nire esperientzia hausi izan da. Hemen jaio nintzen, Donostian, eta erabaki nun, zue batxilergo kursotan, erabaki nun oso hasieran zientziako fisikako lizentziatura hastea Zaragozan. Bukatu nun, eta hortik aurrera beste erabaki inportat hartu nun, Zaragozan, Zaragozatik Euskal Herria bueltatzea, doktorego kursoa eta doktoregoa egitea, hemen, Pedro Txerikekin, Donostian. Elektroi eta argia eta materiaen arteko elkarrekintza aztertuz. Hori, nahiko komplikatua da, baina erakutsiko dizuet zertaz ari gehan. Hori bukatuta geho, bi erabaki, nire bizitzan bi erabaki importante horiek hartuta geho, beste erabaki hartu behar nuen. Nola jarraitu, bizitza akademikoan, ikerketan, edo beste bizitza profesional batean, enpresa batean edo jarraitzea, eta beste abiadura puntu horretan, nire bilbide bitalean, ba, jarraitzea, jarraitzeko erabaki nun. Suediara, jo nintzen, Göteborgera, eta hor, bueno, beste ponente batzuk ja erakutsi dutenez, ba, beste nazioarteko inguru ginera zaude hola kokatuan, eta Chalmerseko Suedian eontageo, Euskal Herrian, Euskal Herria bueltatzeko aukera hartu nun, irakaskuntzan bi urte eman nituen, baino berriz, prestakuntza hobetzeko, eta Washingtonera, Angel García bezala, bere NIH onduan dagoen NIST institutora abiatu nintzen, hor hiru urte eman nituen, eta hor berriz argia eta materiaren arteko elkarrekintza aztertu nun, oso sakonki eta oso ondo. Orduan, beste puntu, nire bizitzako puntu honetan berriz oso erabaki importantea hartu behar nuen. Geratzea atzerrian, ikerketa lana hori egiten, edo bueltatzeko aukera ikustea edo. Eta orduan, Gipuzkoako Foru Aldundiak eskainitzian bere Fellows Gipuzkoa programa barrun Donostia Physics Centerra bueltatzeko aukera. Aukera hori eman zidan eta nik aprotxatu nun. Orduan, nire talde juniorra montatzen hasi nintzen, 2004 urtean, eta hortik aurrera, ba, nanofotonikari buruzko ikerketa egiten duen lan talde bat osatu nun. Eta hortik aurrera, Donostian ibili naiz, nanofotonikaren talde hori zuzentzen, eta argian eta materen arteko elkarrekin zaui aztertuz. Zer da hori, eta minutu batean, laburtuko dizuet, ba, hauek hemen adibide batzuk, hola jarri dizkizuet, gu arduratzen geha nanofotonika, eta nanofotonika bereziki aztertzen du argia eta materia, nanoeskalan materian arteko elkarrekin zaui interakzioa. Eta orgun gu simulazioak, eta modelo eredu matematikoak garatzen ditugu portaera eta erantzun optiko hori ikusteko. Orduan, hemen adibidez, jartzen dizuet, nanoantena optikoaren erantzun optikoa, hau nire ikasle, Aitzol García Etxarrik, egindako kalkulo bat da, hemen ikusten zuen eremu elektromagnetikoak nola atrapatzen da, nola rapatzen dan, hori aplika daiteke adibidez eremu gertuko mikroskopia optikoan, eta hori ahalbidetzen gaitu gauza oso txiki-txiki-txikiak ikustea. Orduan, olako simulazioak eta aplikazioak egite ditugu elektroien eta beste nanopartikulen arteko, elektroia azkarren sortan arteko elkarrekintza ere, klasterrak, hau zertarako balio du, ba, sensorea hobeto egiteko, interakzioak hobetzeko, dispositibo optoelektronikoak garatzeko, eta bar. Bakarrik, esan dizuen bezala, bakarrik flash moduan aukerak erakutsi nahi dizuet, eta lan hori guztia bat taldean egiten da, hori aipatu da lehenago, eta hau da, oain nire taldea, oso nazioartekoa da, indiarrak daude, txinatarrak,
greziarrak, eta nik lehenago olako talde batean lan egin dut. Eta zuek etorkizunean, zientziako karrera erakaitzen badezue, olako ingurune batean lan egiteko prest egon beharko zeate. Orduan bakarrik, informazio honekin beste aukera bat, zuen aukera hartzeko, beste adibide bat badaukazue, eta horrekin bukatuko dut. Eskerrik asko.